Nik Julen Gabiriaren liburu hau aholkatu nahi dizuet. Han goitik itsasoa ikusten da, liburu zoragarria da. Txirrindularitzari buruzkoa da, baina historiari buruzkoa ere bai, eta historio gordina eta polita era berean. Eta noski, pasaitar guztiak animatu nahi ditut euskaraz irakurtzera. Euskal literatura serioa iruditzen zaizula, ez dela divertigarria, hartu ostegunak eta oso ondo pasako duzu, oso divertigarria da. Irakurri euskaraz, venga, animatu! Alice Munro gomendatzen dizuet. Rimerako literatura unibertsala euskaraz irakurtzea inoiz ez delako zorion handiegia. Animatu! Animatu Oier Gillainen Mr. Señora liburu irakurtzera. Gustatuko zaizue. Euskaraz irakurtzera gonbidatzen zaituztet, animatzen zaituztet, eta kasu honetan Ramon Saizar Vitoriaren Martutena irakurtzera animatzen zaituztet. Lizeoak ere euskaraz irakurtzera animatzen zaituzte.